Urnetako irakasleak ikasturtean zehar agenda 21arekin daukate hitzordua. Ingurumenarekiko gaiak lantzen dituzte eta bukaeran udaletxean alkatearekin elkartzeko ohitura dute udal batzorde berezi batetan. Aurrak udaletxean bildu ziren euren lanaren ondoriak ezagutzera emateko asmoz. Aurten klaseetan jorratutako gaia energia izan da, eta horren inguruan kaleko argiztapena, energia berriztagarriak herrian edo mugikortasuna eta garraioa izan dira euren ikasketen ardatz nagusiak. Eskolatik kanpo zenbait irtera egin dituzte baita eskolako diagnostikoa egin ere. Ikasleen arteko foroa edo eskola kanpoko lanekin urtean zehar lanpetuta egon dira. Ikasleak ere energiarekiko dituzten ohiturak aldatzeko beharra ikusten dute, beraz zenbait konpromiso hartzeko prest daude. Besteak beste, erabili ondorenean gauzak itzali, aharik eta guztien kontsumitzen saiatu edo gelan alden neurrian eguzki energia soilik erabiliko dute. Bukatzeko udaletxeari etxeko lanak eskatu zieten ikasleak. Hala nola, farole kontsumo baxuko bonbilak izatea, udal eraikuntzetan energia berriztagarria jartzea edo herritarren artean gutxiago kontsumitzeko gidak banatzea.